Baserri antzokia dantzan imini gurean gatoz. Kontua da, Txorierreko euskaldunak astero elkartu eta elkarrekin kantuan egin eta dantzan egin. Erdu, modu, erraz eta laian, zero pataterotik eguez ikasten du. Eta dantzari bazara, dantzan badakizu, erdu dantzan elkarregaz disfrutetan. Eta dantzetako beste modu bet probetan. Kantatzea gustoko baduzu, hemengo eta hango kantuak, parriak zein zaharrak, kantuen nondik norakoak ikasi eta elkarregaz disfrutatu nahi baduzu, leku hobeagorik Txorierrin, non? Aikok dantzan irakasi eta dantzarako musika eta kantua jarriko du. Baserri antzokiak leku zoragarri hau Txorierrin. Eta hemen, zeu bakarrik falta zara. No,